Eta gogoan du, nola puntu batzuk eta hartu dituen, bilera hortan. Eta bilera bokatu bezala izte, oso literatu zalea den neska bati, esan nion, begiratzen etorri zaitan eta zerbait hartzea pandemian, bileraren ondoren. Eta berak Euskal Munduarekin ikusi ez du, ez daki euskaraz, eta erderaz idazten du, eta nahiko polikin neska gazte bada. Eta berarekin hitz egiten eta bueno, handikan, besterik gabe, sortu zen eta 10 bat egun edo ibili dituen ideiari zabueltak ematen, eta momentu jakin batean heldu egin nion, borora lasaixa marra nuen, hori ere ideia bat dezunean, askotan baztertzen dezu ideia, ez ideia txarra dalako, baizik eta askotan hori oso arrabatu zaudelako, eta gero asko egiten zen. Kasu hortan, zuertu egizan nuen, eta horrela xe desarrollatu nuen.